Edurne Azkarateren harrikada. A ver, iritsi naiz. Mundu gozarrera txarrentan. A ver, nortzara, aurkeztu zaite. Ni naiz kolaboratzailea, kolaboratzailea errandoma, gaur tokatu dena. Edurne Azkarate, ongi etorri. A ver, eskerrik asko. Zer moduz? Ondo, zuek? Ondo, bentsa. Gustatu zait azken jolasori, eh? Normala. Ostra, ona, oin zin barrendik. Ja. Oin ridikuloa. Ridikuloa. Edo albistegiak. Venga, albiste ridikuloak, guazen. Bueno, lagunok, ba, AP bat, AP sortzi, AP irurogeita sortzi eta A irurogeita iru oraindik ez dituzte liberatu. Ondo. Aurreko EAEko hauteskundetan alderdi guztiek irabazi zuten. Ez? Bai. Bueno, Podemos ekenduta. Bai, baina... Zerbait esan zuten, eh? Bai, eske denek irabazi zuten. EAJak irabazi zun, hori esan zun. EH Bilduk ere bai, PSOEk ere bai, Boxek ere bai, irabazizun, PSOEk ere bai, behaien arabera denek irabazizun. Bai, denek irabazizun. Ez, Podemosek ez. Podemosekoak treste zeuden. Ah, bueno. Ba, ya ezin dute. Bueno, ba, denak berdin jarraituko. Eta ber, Pacma, Espainoz en Blanco, izan, horregon ziren batzuk, bai, zutenak. Zerbait irabaziko zuten. Pena bat, tio. Aizu. Bueno, Virgo da horoskopo arruntena. Gehien dagoena, jakin dezazuela. Jende gehien dago. Bai, bai, eta jaiotzeko iraileko birgoak, eh, gainera. Eta jaiotzeko munduko datarik arruntena da irailaren 9. Uau. Zure urte betetzea? 7. Bagertu, eh? M8 punto ez. Bueno, punto kasi libra, osta. Kasi libra, bai. Punto hori buruz beste datu bat ematen duguna. Bueno, punto. Bi programa barru, Euskal Herri guztia jakingo norzaren. Hombre, ya zure jaiotze data, no sé datu qué. Asko, datu asko. Bueno, estratxatela izoskia eskatzen jarraitzen dut. Barkat. Wow. Baina pistatxo, ojo, eh? Osa hona dago, pistatxo. Bai. Es que pistatxo... Probatu duzu? Probatu. Ez, nuke hartuko, esan dut. Baina, esan dut... Eskatu, eskatu koliaratxo bat, eta probatu. Vale. Oida, probatu, vale. Hartu ja igual gehiagi da. Nik ez dut hartu. Gero zaporek, oza, fuerte egia da, elago soa jateko. Uda honetan jango dut pistatxo izozki bat oso osorik, eta kontatu gehizu eta gehiagi da, nire ez. Vale. Vale. A punto deituriko lankide berri bat dugu BTN-en. Ongi etorri! Kaixo, A punto! Beste bekadun bat engamiatu dutena. Vale, azken aldian ikasi dudan gauzetako bat da. 50 urtetik aurrera eta menopausia tarteko. Oso probablea dela zurrunga egiten astea eta basurde senyora bat bilakatzea. Ongi dago, osea, Sabina. Hori ikasi dut. Basurde senyora bat basako azala, todo ilau. Bai. Bueno, beste gauza bat esan behar dudan albistetan da. Joaquin Sabina da. Hau ez da bertsoei buruzko programa bat. Bai. Piskat joan zaizu eskua. Gaur joan zaigu, bai. Bale. Eta Aize Arana da Euskal Herriko pertsona guapena. Zorionak. Jarraitzen du izaten. Jarraitzen du izaten. Ez hori da, ez da aldatuko betira bat. Zenbora guztian gelditu gabe. Bale, orduan, nire sekzioa. Erabakiak hartzeari buruzko, momo, egiten ari zareten podcast zoragarri hau. Jendeak, erabakiak hartzeko duen moduaren arabera, ezagutu dezakegu jendea, askotan, ez? Edo behintzat, erabakiak hartzeari buruz esaten dutenaren arabera, edo esaten dutena entzunda. Pertsona ezagutu dezakegu, edo behintzat, epaitu. Han eta hemen topatu ditudan, erabakiak hartzeari buruzko esaldi batzuk ekarri ditut, eta proposatzen dizudana da, esaldi hori nork edo ze pertsona motak esan dezaken irudikatzea. Baloratzea ea ados gauden edo ez, ea egia den edo ez, ea bai baina, ea bakoitzari oihartzuna egiten digun esaldi honek. Eta gero esango duzu norena den edo ez. Eta gero erabakiko dut ea esaten dudan norena den edo ez. Bale. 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 Erori arketipoetan, estereotipoetan berdin du. Venga. Berdin du, total. Total. Hortako daude. Horrela funtzionatzen dugu. Esa. Deskribapen labur bat daukanak bota dezala. Bale. Venga, erabaki bat hartzen duzunean, unibertso guztiak konspiratzen du erabaki hori gerta dadin. Nere ustez da terraplanista bat. The Secret idatzi zuena. Egi puntu bat ere badauka honek, nire ustez. Zuen ustez? Bai, pixkat, bai, egi pixkat, bai, zientzialari batek edo esango zuen, igual. Igual, astrologo batek. Igual. Edo horoskopoa idazten duen bekadun bat. Venga, bale, bale, hori honena. Beste bat.
Erabaki onak hartzea, hausnarketa eta intuizioaren arteko oreka da. Behi batek. A ber. Hausnarketa eta intuizioaren arteko oreka. Bada ez da, behi batek esan du. Nire ustez da biologo bat, idatzi duena liburu bat, bere ustez oso ondo dagoena, baina gero da autolaguntza liburu basiko Sin más. Ez, dau da psikologo edonor. Psikologo random, errandom bat. Vale. Erabaki on batek jakintzan du oinarria, ez zenbakietan. Ez zenbakietan. Birgo ez den pertsona bate. Vale. A ver, erabakiak hartzerakoan... Baina hori da, esan berriz? Ez que txitsinabosko jakintzak badu berea, eh? Erabaki on batek jakintzan du oinarria, ez zenbakietan. Claro, zer den jakintza? Bakizu zinek esan zuen hau? Nork. Zinek. Platonek. Ez que pentsatu dut. Beitu. Beitu zesan zuen, haizu. Eta guk gogoratzea ere. Hori de bai. Egia haute. Kusi beharko. Idatzi egingo zuen. Existitu gote zen. Platon. Ja, Platon igual gura zua dia. Zer nahi hau zu, Olentzero edo Platon? Olentzero. Olentzero, bai. Erabakiak. Olentzero ikusi dugu. Olentzero badakigu existitzen dela ikusi dugu lako. Erabakiak hartzerakoan sortzen da zure patua. Egia da. Egia da. Bai, pixkat. Oso dudati zaude Birgo? Bai. Birgoren gatik, da. Zuta zara? Ni Tauro. Tauro. Bai. Begiratu amuri zabezela. Haupa, amu. Zer zen zu askena harkatu? Bai. Patua. Bai. Erabakiak hartzerakoan sortzen dela patua. Ez que patua ez da existitzen zuk. Bai. Bai. Ja, baina ez da hori handera, bai, ez da nork. Baina dos nagoela hori ere esan bertzen. Bale, oian aranak esan zuen. Bale, oian aranak esan zuen hau. Venga, aurrengoa. Ez hartu behin betiko erabakiak, behin beineko egoera batean zaudenean. Anarik. Ba, gaurko erantzun honena. Ba, bai. Daukatu berik. Bale, listo. Venga, zure erabakiak irudika dezala zure esperantza, eta ez zure beldurra. Jon Maiak. Jon Maiak, esperantza oso Jon Maiaren hitza da. Uste dut hartu diogula puntua jolasari. Oso Jon Maiaren hitza da, esperantza. Horaintxe bertan. Ez naiz nire egoeraren edo inguruaren emaitza. Nire erabakiena baizik. Autoestima, eh? Sustrai. Antzeko zerbait botatzen bain. Bai, egia da, egia da. Egia da. Eta hau egia ote da. Ez naiz nire egoraren emaitza nire erabakiena baizik. Eskero da pizkat, bai baina. Iruditzen zait, hori, autoestima ere uki behar dela hori izateko pizka bat. Bueno, pues, hau pasustrai. Bueno, eta por bat, bueno, zaket. Hartzen dugun erabakirik garrantzitsuena seguruenik, denbora zertan igarotzen dugun da. Ba, bai. Oiana jokalari honena. Ba, bai. Denbora zertan igarotzen dugun. Ze euskal kantarik esan du hau. Ah, bai. Mikel Urdangarin. ez dakit. Mikel Urdangarin, ni aurrera noa. Mikel Urdangarinak, bai. Erabaki bat, ekintza berri bat abiatzearekin neurtzen da. Ekintza egon ezean, ez da erabakirik. Kriptobro bat, nire ustez. Piskat kriptobro. Bueno, baina ekin, egiten dute. Ekintza. Hombre, bai, emprendedor, ekintzaileak. Egin baino egiten dute esan ekiten dutela. Instagramen kurso bate, nola, del éxito kurso bate saltzen duten horietako kriptobroetako bat. Edo nor. Errandon bat. Aizearen ustez. No, noski beti ere. Erabaki egokia hartzerakoan, besteek uste dutena ez du da importantea. Ez du axola. Gora dola berriz? Hemen galdera bat lingüistikoa daukat. Erabaki egokia hartzerakoan, besteek uste dutena ez du axola. Edo besteek uste dutena. Uste dutenak horrek ez du axola. Ez ki hor iltzatu naiz pixkalen. Bale, besteek uste dutenak zeta ez du axola. Besteek uste dutena ez du axola.
Erabaki egokia hartzerakoan besteek uste dutena. Boiera bat fatxa familia baten. Venga, vale. Edo erregea, edo. Erregea? Hemen ere autoestima sartzen da, nire ustez pixka bat, eh? A ber, o sea... eske, lehen aipatu duguna, erabakiak hartzeko, erraztasuna baldin badaukazu, botera daukazu, beraz autoestima daukazu. Hau Caroline Kennedyk esan zuen. Zein da? Kennedyren norbait. Oiatu Googleen, baina Kennedy family. Pues horiek daukate botera eta autoestima barra barra. Bai. Ez? Venga. Herentzian. Venga, aurrera. Erabaki onak esperientziatik datoz, eta esperientzia erabaki txarretatik. Wow. Xabier Amurizai pegatzen dutza. Vale. Xabier Amurizari esleitua, esaldi hau. Erabaki ezina izaeraren edo karakterraren ahuldadearen seinale da. Hori esateko bai behar dela boterea. Joder. Bizezenketari batek. Oh! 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 Edo apaiz bat esan behar nuen nik, baina bai. Erabaki eta hil. Vale. Esan zuen gero. Zezenketetara, zezentzaia izateko, apaiz izatetik ateratako pertsona bat. Venga. Zeren, izan zaitezke apaiza eta toreroa? Edo utzi behar duzu? Aldi berean nik uste ez. Utzi behar duzu. Zalea atera behar zara. Igual, baina... Bueno. Si, igual ez da, hiltzearen partea igual ezin dute. Bueno, hemen galdera bat gure ikusentzule maite. Bate jakingo dugu. Adibidez. Venga, azkenak, eh? Vale. Hausnartu mantxo, baina ekin azkar zure erabakiei. Isokrates. Isokrates? Hori oso libra da. Vale. O sea, Isokrates libra zen. Venga, vale. Bai. Zer berez izan, eskio. Hausnartu mantxo, baina ekin azkar. Gugara hori ez, itxaron ez da kolonia baten anuntzioa. Vale, emakumezko kolonia edo gizonezko. Ez David Bustamante. David Bustamanteren koloniaren esaldia. Bai. Zora garri. Tazken biak, hartu erabakiak bihotzarekin eta erabili burua erabaki horiek funtzionarazteko. Pirritx porrotx eta marimotu. Oh, zenditu pentsatu ekin. Zu, ja ez arain, libra, ez zu eskar zabiltza. Bai. Libratu da, ja. Libratu da, eta azkena. Batzuetan, erabaki txarrenak historio onenak dira. Ai, hori da nela esarri ugarte. Nere ustez da, garagardo anuntzio bat. Formenteran grabatutakoa. Pixka bat da neleren programa hori izan zen. Porrotak, bai, baina gero anekdotak. Kristen anekdotak. Dira porrotetatik. Eta gero liburuak eta bestiak eta... Bai. Zora garri. Artu erabaki txarrak sortzen jarraitzeko, mi esker. Eskerrik asko Edurne! Zuei, magis!